Ikusten zaitut begiak estelakoan Erosi nahi etzenuen Uda soineko horretan Stakizulako zela morua zainu da aldutan edo hemen Irtenarik gauen nire Lepora loturiko pen Zamendoak erretan askar zeinen Lorak hasi dira Kabide itxu genuen ordan Bertan galdutako arkearen began abel Lorak hasi dira Kabide itxu genuen ordan Esentzaz main luze Altoko gainanen Itxun autoan itzutzak Nolatan ez zauden nahi ilun berak Zure moduran egarregin nahi nuke Zumaitatzeko gai Utzi ninduzula leporatu gabe istripu bat naiz Gertatzeko zorian Ta badakit Galera, galdera Bagoa zenen ta geratzen direnen artean Nik urrundu alzintxudan Ezin jasan faltan ez nauzunik Lorak hasi dira Kabide itxu genuen ordan Bertan galdutako argeiaren began abel Lorak hasi dira Kabide itxu genuen ordan Esentzaz main luze Altoko gainanen Iu, Gabon. Abi, Gabon. Zmouz. Ondo, tutena? Bai, ez da? Bai, uste baietz. De todas formas, bueno, chat bakizu espaldima ondo entzuten, irutzea zaizue pixkat igo aldegula volumena, esan aldezuela. Baina nik ikuste jatenatik nahiko ondo, uste jat. Bueno, zer, hitzeiteko gogoakin, o zer? Bai, noski baiet. Igual pixkat igo jo, mikroa, bai, oain bai ez tekelai hori ire iristen. Bai, txoin, no? Hor listo. Perfecto. Ez que, klar, asko bariatzeik itzeitemak basu edo pixkat altuagoa, klar, hor, zeak, ranguak asko zeaitik. Baina nik uste ondo entzute ala, Ba, altu itzein gaut orduan. Vale, lare, ja, dan orduakin ezin diago oso altu itzein. Ja, bai. Baina, bueno. Badakik, hori, asmoa dekela ordu eta erdi edo egotea hemen, 11 eta erdi galdera arte, más o menos.
Baina, bueno, beti 10 minutu luzatu behar baldin bada gauza interesante dagoelako, ez zait ez dara importa, hori sobre la marcha ikusiko dugun gauza bada. Bueno, lehen esan diak ikusi eta daukakela saioren bat, baina nik gonbidatu guztiei egiteaten bezala, azalduko iat más o menos nola jutean asuntoa. Eta orduan, lau atal izate dituk, lehenengo atalaek konposizioei buruzkoa, bigarren atalaek teknikai buruzkoa, hirugarren atalak gusto pertsonalei buruzkoa, eta laugarren atalaia pixkat normalen ez gaituk iristen, baina dek pixkat hori euskal musikaren egoera, euskal eszenaren egoera, gaztea kritikatu eta gauza haiek, ez? Baina hasteko eta hasi aurretik konposizio atalakin pixkat eure burua aurkezteko eskatuko jat. Haudek, nungo aizen, zenbat urte eta gutxi gora bera musikarekin neukiegen harremana edo ibilbidea nolakoa izan da. Bueno, ni Sabinaz, Leioako gazte bat, 26 urte ditut, da berez txikitatik izan dut harremana musikarekin. Daukan lehenengo oroitzapena hori, gurasoen kotzean musika entzuten eta topera abesten, eta hori izan da betian ikusten dudan hor konexio hasierakoa. Eta gero kontserbatorioan bai egon nintzen hasieran ez urte asko, oboea izan zen nire lehenengo instrumentu da. Baina lortu nuenean alako, ez dakit, nozioak nik ja norabait abestiak entzun da pixkat jotzeko eta ateratzeko eta pixkat orientatzeko musikaren barnean, berehala utzi izan nun eta gitarrarekin jarri nintzen, ez dakit 13 urterekin alako zehosar. Da, bueno, simaz, gitarrarekin nik neu ikasi hot, berez bilatzen interneten da askok egin dugun moduan, interneten bilatu partiturak, hasi jotzen, eta gero taldean hasi nintzen proiektu baten, eta justo bateria horrekin oso ondo eramaten nintzela ikusi nun, eta proiektu hori esan ninola jun, eta hasi ginen gubiok jotzen. Eta eukin gendun oso argi pizkatzen egin behar gendun edo zer egin nahi gendun, musikaren barruan, biok, eta basu jolea biatu gendun eta satz sortu gendun, eta izan da berez lehenengo kontaktua talde munduarekin edo. Igual, lehenengo proiektu ja serioa edo, ez? Bueno, serio ala ez, berez lehenengo eltarrikoa, osea, ze aurretik hori oso gutxi iraunzun, pare bat entzegu eta horrez nun ezer ikusi edo ikasi ez. Eta gero ja Irunen artean jarri ginenean jotzen, 2019an uste dut izan zala. Eta hori, izan zen talde bat sortu ginela bizkat musikaren inguruan, abestien inguruan, eta estudiorako hasiera batean, estudio deitzen genuen, edo grabaketa prozesuari begiratuta batez ere. Entzegu eta grabaketa hasiera batean. Ados, hau sin más, ja argi usteko, ze biziaiz, trenbidea loan edo? Bai, trenbidea, itzi dezaket, lasai, vale. Asko sartzen da. Ez, guan nire duda pertsonala, en plan de, vale, zerrek zarata hori, ez? Bai, ez da izan gitarra ez. Vale, tranquil, etziak molestatzen, esan nahi, laga lehioa irekita, de hecho, mateziok, nola, naturaltasun toke bat entrevistai, así que nigatik arazioa. Metroa bai. Vale, interesantea irutu zaiak esan dekela hori oboeakin hasitzeala kontserbatorioan eta hori, eta gero ja iritsi gala puntu bat, ez, non oboe alde batera utzi guen, eta ja gitarrakin hasintzeala, ez. Zateat kuriosoa dela, ze gitarrizketa hauetatik pasatu dituken beste pertsona batzuk egin ditek aldaketa hori, ez. Igual instrumentu klasiko batekin hasi, edo solfeoa eta horrelako gauzak ikasten hasi musika eskolan, baina gero hori horri bizkarra eman, eta igual gitarrari edo ja pixkat musika modernoari heldu. Alde hortatik ikuste, orain ez da gizaidan sartzen, igual nire hotxa izan daiteke zea bueltan. Ez izan da, bai metroa, bai. Bai, vale. Bai, Vale. birritan, batera eta bestera. Vale, sí, bas, ok. Hori, izan nahi nianak, ik sentituan momentu hortan igual, sentitu izan dek musika klasikoa erakusteko forma igual dagoela pixkat obsoletoa, bai solfeo aldetik eta baita instrumentazioan aldetik ere. A ber, ez dakit, berez
oin askotan betzatzen dut, oso azkar utzi nuela, eta igual pixkat galduta sentitzen naiz batzuetan, baina nire aukeraketa edo aldaketa esan alde horretatik etorri uste dut, ez? Azkenean oso, ez dakit oso txikia nintzen be bai. Baina beti da nik esan ez, como muy cagaprisas. Eta azkenean instrumentu aukeratzerakoan oso azkar bai, ez dakit zenbat urterekin aukeratzen den, baina nik esango nuke ez dakit 10 urte edo alako zehozer. Ja. Eta oboe aukeratu nun, eta berez maite nun instrumentu hori, osea, asko gustatzen zait, generalean instrumentu guztiak, musikan. Eta aldaketa izan zen, oboeak ematen zidalako bakarrik aukera jotzeko linea bakarra. Osea, beste jendeakin jotzeko bai, baina nik bakarrik linea bakarra egin nun. Bai. Eta gitarra niretzako izan zen, pues jode, 6 korda ditu. Claro. Lineaz gainera berdinak. bestu dezaket. Claro. Gainera. Orduan, hor egon zen pixkate aldaketa. Vale. Venga, komposizioan atalera pasa aurretik azken nola galdera hemengo klasikoetako bat, eta nik uste musika klasikotik pixkate jaso dezuen ia guzti egin didala, ze iritzi daukazu solfeoari buruz? En plan, en general. Ondo, gaizki, un horror, no? Ez da, osea, eske ez dakit asko. Orduan ez da, ez gaizki ez ondo. Berez faltan botatzen dut hori ez ikasi izana, bai. Ez que, Edo gehiago ez ikasi izana, bai. ez que solfeoak dauka hate asko, en plan, dago amorru asko solfeoan kontra, orokorrean, Eta... Bai, a ber, nik garaian bai esan dezakete hori utzi nahi duela, solfeoa, hasieratik, nahi nuen instrumentua jo, baina, ja te digo, hori azkenean igual da batzuk daukagun presa horrengatik edo tamén por vagos, azkenean solfeoak bai badauka bere teoria eta ikasi behar da, eta ba, niri ez zitzera nahi zenbeste gustatzen. Si herramienta bezala, herramienta oso ona da, rollo, gero ikustezu partitura bat eta ja irakurri aldezu ia momentuan. Ez baldin bada oso zaila, herramienta bezala ondo dago, baino. Bai. Beti izan izaten da, dala oso tediosoa, ikasteko dala oso, ez dakit, oso, bari, arraiatze zaitula azkar. A ber, ni berez hori, partitura irakurtzeko eta alako habilidadeak nortu ditun eta gustora erabiltzen ditut, edo lehen gehiago, oin ja geroz eta gutxiago. Baina... Ez dakit, gero azten bakar hitz egiten de escalas eta holan, me pierdo mogollon. Igual jotzen ditut, da más una cosa de oído, da ez zerbait ikasi duana, eta dakidala izen bat jartzen zera dina izen egiten edo. Hori kostatzen ze gehiago bai. Ados. Bueno, hori komposizioan atalean galdetu behar nizun gauza bat da, eta aprobetxatuko dut hemendik salto egiteko ja komposizioan atalea. Orduan, hemen dauzkat galdera batzuk, beti ere txuletari behitzen joten naiz, mandaukat hemen ezkerrean txuleta. Baina, lehenengo galdera nahiko oinarrizkoa edo nahiko de logika, ez? Eta da, kantua sortzerako orduan nondik hastezea, hau da, letra batetik, melodia batetik, ala riff edo harmonia batetik. Zein da sortze prozesu hori? Ba, a ber, horri biliko da melodia eta riff tartean, berez, ze... Hortik ateratzen ezkite normalean, ideiak eta izaten da, egotea jotzen, belarria jote dizuten gauza politak edo, eta normalean bai, azten zela akordeekin edo bilatzen como una kamita edo, eta gero horren barruan bilatzea melodiak errazago iruditzen zait. Baina batzutan igual gertu zait bai melodia bat pentsatu eta joko hori bai oso divertigarria da, bilatzea honek ze zentzu daukan aldatzen doan bitartean. Eta gero biak nazten dira normalean, ez? Azkenean daukagunean base bat edo riff bat eta melodia bat, oso kuriosoak gara melodien kontuan hirurok, eta gustatzen zaigu beste tesitura batzutan entzutea melodia berdinak edo arrelo antzekoak. Osea, hortik anabiatzen gara. Eta letrekin melodiatik atera. Osea, letrak izaten dira normalean azkena. Bai, behin ja melodia bat argi daukazunean ze esan nahi dezun orduan letra melodia horri egokituta, ez? Bai, igual... Bueno, ikusi dut askotan esan dizutela, edo behin baino gehiagotan esan dizutela, eta mazen espezie ilusion edo, baina hasieran bai egiten genuela uste dut, ingelesez asko, tarareotik ateratzen genuelako letra edo.
eta hasi ginen, edo hasi nintzen euskeraz egiten pixkat hori, bai. Tarareoa bera Ez, euskeraz. bai, tarareo edo fraseo hori horreri zentzua bilatzen euskeraz, direktamente. Eta ez letra bat enkajatu nahian abestian, edo. Ados. Da igual horra... Osea, que izan da, azkena, letra orduan, bai, por lo que veo. Baina, esan edo, hola igual baita gero letra fijoa edo letra... ja... Joder, baina hitza ditut tortzet, tio. Definitiboa. Una letra definitiboa euki bitartean behintzat fonetikoki bilatzen saiatzen edo, más o menos, hortik igual. Horregatik egindek aldaketa hori ingelesetik euskerara, agian ingelesak gero ez daukalako fonetikoki hainbesteko antza euskararekin edo. Igual ez dakidalako hainbeste ingelesa eta errazago egiten zidala. Bai, uste dut, igual ignorantzia hortatik errazago egiten zaidala, ez? Edo ez zitzaigula. Tarareo batetik lehenengo hitza bilatzen eta hortik ateratzen zehozer, edo zentzua bilatzen horreri. Baina interesgarri ikusten dut azken urteetan, sobre todo hori, dana ateratzea leku berberetik, osea, abestitik edo. Eta orduan, era modu honetan bai ateratzen da letra abestitik, ez da inposatzen diogun zehozer, ez? Eta gainera, tamen, ebitatzen dugu, nik askotan idazterakoan, ezin zara txurin gelditu, por así decir. Ez dut parrafo bat idatzi behar, eta horreri beste, ez dakite, metrika bat, zehatz bat jarraitu, eta da como ateratzea abestitik. Bai, igual pixkat abestiaren sentimentua edo abestiaren nondik nora eraman nahi duzun hori aprobetxatuta betzela, ez? Hori da. Bai, horren, esan daiteke dela sortze prozesu hori dela emozionalagoa logikoa baino. Logikoa pentsatuta badago jende bat, adibidez neuk egin dut kantaren bat, pentsatuta en plan de nahi dut erabili eskala hau, nahi dut erabili akorde hau, rollo, kanta hori ez du sortu nire momentu hortako emozioak, baizik eta sortu du buruak, ez gauza logikoa batek. Zuen kasuan igual hori bai da... Hori super guai dago da, baina ezken nik hori adibidez ezin dut edo oso zaila egiten zaite egitea. Hainbeste mentzatzea edo... Ez dut uste... A ber, norbait ez dakit... Igual txorakeriak bai egin ditugu, queremos una canción en drop, talakoak, ez? Pues vamos a hacer en drop. Baina berez ez da como un punto de inicio edo bilatu bardana beti hasteko, baina mugimendua izaten da beti berdin. Sentsazioak eta bilatu pizkan nora eraman. Ados. Vale, urrengo galdera da, aber, sortze prozesu hori gehien non ematen den. Hau da, zu abeslari eta gitarrista izan da, denok dakigu nolakoak egan gitarristak, en plan, txat, badakizu, nolakoak egan gitarristak. Imaginatzen dut, hori da, sortze prozesuaren karga handiena zeuk eramaten dezula, ezta? A ber, ez dakit holan esango nuken, osea, berez ideiak normalean bai. Oine daukagun formazioan, daukagu baso jole berri bat duela urte bat edo, eta berak ideia pilo bat ekartzen ditu bai, eta ez dakit, berez gauza izaten da, igual bai azten dela guretzean edo, baina lokalean sortzen da gehienetan edo garatzen da kanta hori. Vale. Igual batzutan badago ideia argiago eta ez dugu inora eraman behar edo oso erreza da, ez dakit, hautatzea nora eraman behar dena bestia. Baina beste askotan igual, ez dakit, de un sonido raro o algo, ez dakit, una disonancia edo gustatzen zaizuna, ateratzen dugu hortik abesti bat, eta hori iruna artean egiten dugu, bai. Bai, hori zen galderaren bigarren zatia zen, ea hori, sortze prozesu gehiena etxean edo lokalean egiten den, ordan zuk esango zen nuke, igual ideia nagusi bat bai datorrela etxetik, baino ja kantaren, esango genuke hori, montaia edo muntatzea ja lokalean bertan egite zuela hiruron artean, ez? Bai. Osa, nosbait behai horien horitzen daiz, sortatu zaigula hori lokalean egon jotzen eta hori ideiak agertzen dira. Baina ideia hori lokalean garatzea, ez dakit, hainbestetan egin, osa, zuzenean, en plan, ideia finkatu. Normalean eramaten da etxera eta gero bueltatzen da lokalean, Bai. Da individualki egitu dugun zer, bai. Eske, nik ez dakit, uste dut badaduela taldeak lortzen dutena hori, ez? Lokalean ateratzea gauzak. Osea, nik guri gertatu zen zaigu, nire taldean gertatu zen zaigu zerbait ateratzea lokalean, baino igual da riff bat eta poko mas. Hortik aurrera pentsatzen azte baldin mazera gainera,
zuek 3 zarete, baina gu 5 gara, orduan, ostia, ja, 5 pertsonaren, ba, nik usteat hau, eta nik usteat hori, eta beste ari da tuku jotzen en plan bere mobidak, eta beste, eta lan lokaleko lana, gure kasua bentsat sortze lana iruditzen zaidela nahiko komplikatua. Alde horretatik, ez? Zaila delako momentu berean pertsona guztiak onda berdinean edo sartzea. Bai, hori guk igual errezago daukagu, zentzu horretan, azkenean betikoa basua eta bateria haien artean ulertu behar dira oso ondo, eta gero basua eta gitarra behar haien artean ulertu behar dira oso ondo, orduan badago alako intermediario hori dela basu jolea da basua, lian gure kasuan, eta ez dakit, behai, etxean sortzen dira ideiak askotan, ez dakit, melodia bat uki dezakezu eta esaten genuen hasieran, ez? Apoiorik ez bilatu eta esan, oie, daukagu melodia hau, eraman lokalera eta lokalean bertan liamek ematea akorde base bat, ez? Eta hortik behai jolazten dugu. Gero gainera ez da, normalen ez dugu finko usten nork egiten duen basea eta nork egiten duen arregloa. Gustatzen zaigu gai frogatzea, ez dakit, igual gitarran atera dan arreglo hau basuan errepikatzea. Edo atal honetan gitarra zeiatzea bizkat basea eramaten eta basuak egitea beste zati edo arno horre. Bai, hiruko talde bat izan da horrelako zeak guai daude, ez izatea beti basua di joana tonikak markatzen kolorekin eta listo, ez? Vale, urrengo galdera, uste dut ja badakidala zein izangoan erantzuna, baina nik egin beharrez berdin. Eta da, SAD, SAD, sistema garrizkotxoak dira, Systems are dangerous, zer da? Demokrazia ala diktadura? Berez demokrazia da. Bakoitzak beha, igual irudikatzen badugu hori, ideia gehienak edo nik ematen dituela etxea eta gero eramaten dituela lokalera, sortaliteke ikustea pizkat diktadura baten moduan, baina berez, taldean norberak hartzen dugu nahi duen arte, eta sartzen dago eskuan nahi duen puntura arte. Orduan, ez dakit, ni demokrazia dela esango nuke, bai. Ni beste baten ideia bat entzun dudanean bebai, sakonera arte sartu nahaz beldurrik gabe, eta uste dut viceversa da gertatzen dela. Nik eramaten dudanean ideia bat, la hemos destrozado 1000 veces askotan, por buscar caminos, eta orduan, bai, irun artean gertatzen den gauza bat edala. Bai, ja aurretik esandako gauza batik imaginatzen ala izango zela, ez? Baina, askotan igual gertatzen da, ez? Eramaten dezule ideia bat etxetik eta zaude ideia horrekin oso kontentu edo zaude oso konbentzituta egin duzun horrekin eta eramaten dezunean eta erakusten dezunean eta zer ditute, ez zaigu gustatzen eta hori ez, eta klaro, hor dago pixkat, ez dakit ego borroka ditu daiteke, baina zeure hori, amor propio hori pixkat batzutan ikututa gelditu daitekela, ez? Eta badaude taldeak nik uste, directamente ideiak eramaten ditu pertsona horrek ez duela admititzen, ez? Aldaketari, edo ez duela, zuen kasua ez derreina dela, hori guai da. Bai, nik uste esan daitekela demokrazia dela, bai. Ni azkenean taldean hasinen nintzenean jotzen eta bai bilatzen duen gauza bat beha izan halako feedback sortzea bez. Berez, askortatzen zaigu, ez? Bakoitzako kanean zuk esan dozuna, daukazu ideia bat eta te enamoras de ella. Eta igual izan leiteke idea txarrena aukin dozuna. Baina zuk hori ikustea nahiko zaila izaten da. Orduan niri, ez dakit gustatzen zait hasieratik hori botatzea, y que me digan, es una puta mierda. Nik askotan ez dakit ikusten hori, pues es muy simple, o es lo que sea, edo no nos llama la atención. Edo, es muy simple, tal, no sé qué, vamos a ver qué sale. Hori bai egin du, askotan, bilatzea zeo zertik ez diguna, sin más, ez daukala zentzu askorik, eta bilatzea zeo zer. Ados, justu galdera hoiteko hasi nago esaten SAD, SAD, Systems are dangerous, sistema garrizkutsuak dira. Pixkat joera hori nolakoa izan den edo esplikatu nahi bademaak, nola pasatu zate lehenengo ingelesa zegotetik, gero euskarara, gainera siglek kointziditzen dute, orduan esan daiteke SAD zairatela beti, baina nola prozesu hori pixkan nondik etorri da. Hori, hasieran, gu hasieratik hasi ginen euskaraz eta ingelesez. Egia da lehenengo maketaren izenburua ingeleraz dagoela bai, eta dagoela lehenengo abestia ingeleraz, baina abesti hirurak badira euskeraz. Baina bai, izena jarri genuen ez dakit,
ingeleraz hasiera batean, ez genukan oso argi, eta oindikan ez dauka, osea, oin ja esan dugu, sistema garrizkutsuak dira aurreko diskoan, eta geratu gara horrekin, baina... Ez dakit, gustorago sentitza garelago, eta ingelera utzi dugulako pixka bat, geratu zaigulako momaz olbidau. Baina, eta horrekin gauz, aprobetzatzen pixkat, genukala bi izen, edo 3 izen, baina karteletan gertatzen zaigu askotan, que tenemos que planificar un poquito de eso. Osea, batzutan agertzen gara hor System Dangerous, SAT, beste batzutan sistemak. Ja, igual, hori pixkat lioa egin zaizuela, ez? Izenaren gai. Bai. Bueno, gero beste galdera bat, galdera edo, bai, hau da pixkat, nahi bat gustatzen zait entzutea beti hori, datorren gonbidatuaren musika. Spotify uste zegoen guztia entzun nuela, behin entzun nuen, ordan enaiz oroitzen exactamente guztiakin, baina bai gustatzen zait pixkat etiketa bat edo jartzea neuk, baina kasu honetan bai egin zaidala nahiko zaila, ze ez dut ikusi musika estilo bakarra edo musika bide bakarra jarraitzen dezuenik, ez? Uste zaudetela bai rock munduan, bai hard rock, pixkat hardcore toke bat igual zeata, baina baita badauka nu metal edo rap metal edo rap toke hori ere, zuk nola definituko zenuke egiten duzuen musika? Ba, a ber, gu oso eroso sentitu gara beti esaten alternatibo horren etiketaren atzean, bueno, ba, dena guztia sartzen zaigula. Baina egia da, guretzako komunean dagoen hori da roka, uste dut, dana dut lotzen duela. Baina popa jorratzen dugu behai beldur barik, ez dakit, asko gustatzen zaigu behai popa jorratzea. Rock, bueno, hip-hop hori igual erritmoetan edo alako zeo zer... Ez que uste entzun nuen lehenengotako kantak hori zaukala rollo pixkat Rage Against the Machine o bide hortatik bezala iruditu zitzaidan, esan entzunaldi bakarrarekin ezin da ez dare analisi exacto bat egin, baina bai, eman zian bibra hori bezala, baina gero beste kantu batzutan para nada, eta ez dakit. Egia da hori, badaukagula besti bat egin genuena urtzidikin pasan urtean, edo duela urte terdi edo, dara zeizure eta hor bai egin genuela ja zuzenean rapeatua bestiaren gainean, baseak ba ja esaten zuelako, oie, honek da para rap, ez? Bai, igual hori izango da justu entzun. Más de ahí no había caído, bai. Baina, bueno, hori gu oso sentitzen gara pixkat denetari jorratzen, eta ez dakit musika jotzen, azkenean bakoitzak baditu bere influentza ezberdinak, eta nazten ditugula uste dut. Bai, normala ez, talde batean hori. Bestela pixkat diktadura izango zen demokrazia baino gehiago. Bai. Ba, nahi ez pasatuko hurrengo atalera. Ze berez, bueno, haukat beste azken galdera bat prestatuta, baina lehen aipatu dezunagatik usteet badaki dela zein erantzuna, baina nahi batzu egingo dizut baita. Bota, lasai. Badakizu teoria musikalik eta erabili izan dezu zerbaitetarako. Naiz eta lehen aipatu dezun igual eskalak eta izena jartzea eta kostatzen zaizula, baina noizbait erabili dezu adibidez dakizun eskala bat naiz eta izena ez jakin. Gehienetan ez esango nuke, osea, belarriz ibiltzen naz gitarran. Da instrumento gehienetan edo. Belarriz moldatzen naz. Eta... Ez gertatu zaidana beste askotan izan da, aquí estás haciendo esto, norbait etortzea y estás haciendo una escala dórica o una escala, pues qué guay. Pues, baina oso askarazten dut, osea, ez dakit. Me gustaría pixkat que se me quedase eta jakitea hori erabiltzen, mas aposta. Baina horrek gero eta hau ere askotan aipatu dugun gai bada, eta lehen ere nik esan dudan hori ez, eta bihotzetik edo burutik egiten ez musika, eta askotan gauza gehiegi jakiteak edo teoria gehiegi irabili nahi izate horrek nik uste baitara kentzen diola freskotasuna egiten degunari. Rollo sinistea zailagoa dela bezala. Ez dakit, askotan barrutik egindako musika horrek daukala beste indar bat edo igual mugitzeko beste pertsona bat mugitzeko edo emozionatzeko indar gehiago daukala edo. A ber, ez dakit, egia da... Igual ez jakite horretatik, ez dakit, aurkitze dozu zeo zer, zauzenean jotzen,
eta bai sortzen da lako sentimendu bat, ez? Igual ez dakizu zer den, baina zuretzako da bide berri bat. Edo melodia botatzeko bide berri bat de repente, eta es como muy inspiracional, da alako zeo zer, ez da como momentuko zeo zer de Ja. agertu zaitau. Ez dakite hori jakingo banu zer zen edo zeren bilanoan, ez dakit hori agertuko zan. Baina bere antzeko gauza bat dela uste dut, ez? Musika da, notak dira, eta sentimendua beti egon bar da, behai buruaren atzetik behai egongo da sentimendua, ez? Bai, du gabe ez, baina batzutan, jute baldin bazara oso logikoki pentsatzen edo oso, esan musikan egiten den guztia gaitzen bat. Plan, egiten duzun guztia katalogaitu daiteke gero teoria musikalarekin, ez? Baina askotan teoria musikala ez dakien pertsona batek kantu bat egiten duenean, ze berez ez daukazu horren beharrik kanta bat egiteko, ze belarria daukagu, eta gauzek ondo sonatzen digutenean badakigu nola eraman, ez? Eta, musikari ez diren guztiek ere ez dakiten teoria musikalik. Orduan, uste dut batzutan teoria musikala jakin gabe egindako kantek euki aldezatela jendearekin konektatzeko erraztasun hori. Ze zuk musikari bezala atera duzu gauza bat belarrira ondo sonatzea eta barrutik ere hori atera zaizulako. Ez dela, azkenean, hori ez da burutik atera zaizun gauza bat, da eskuetatik atera zaizuna, eta ez dakit, nik alde horretatik esan nahi dut, igual daukala indar gehiago gero konektatzeko publikoarekin, edo ez dakit. Igual jendea ez dago ados, ez daude ados, eta ez da zer gertatzen, hori niri ematen didan sentsazioa, batzutan buruakin edo logikakin egindako kanta batek igual ez daukala inbeste indar emozional bezala. Ez dakit, ez nik bai gero topatu ditute taldeak, ikusten dala hori metrika arraroak erabiltzen, da eskala arraroak erabiltzen, ez da dagoela dana superenkajonau, superpentsatuta, eta ez dakit, hirurek edo laurek jakimar dutela zer gertatzen ari den. Eta hori bai, ez dakit, me parece flipante, eta niretzat sentimendu pilo bat transmititzen du. Niretzate bai. De hecho, nahi musika progresiboa gustatzen zait. Baina horregatik aldi berean uste musika progresiboak ez daukala igual hainbesteko baserik mainstreamean, ez daukala hainbesteko jarraitzailerik ez dielako transmititzen haien musikarioi transmititzen diguna edo. Ez dakit. Nik uste dut, eta hori bai dala nire opinion superpersonal, dala igual, baten agertu zai burutik, baina dala atentzio kontu bat. Osea, musika progresioak, igual ez duzu zertan musiko izan behar, bakarrik musika gustuko izan, baina itxaron bar dozu. Osea, ideia ez da hasieratik ematen, hau izango da abestia. Batzutan galdera bat agertzen da abestiaren hasieran, eta hortik atakertuko dira gauza, eta kontatuko dizu historio bat, eta helduko zara puntu batera non abestia osatuta egongo den. Eta bai musika komertzialean edo entzuten dugun musika generalean, ideia gotan da presente hasieratik. Pin pam pun, hau izango da, eta ikusu, egin dezako ez postua zenbat aldiz errepikatuko den, non zenbat garretan aldatuko duten puentea edo aldatuko dugun puentea bai, ze batzutan bai, aziegazoa zenean, bukatu duzu puntu berean, osea. Baina baita normala, ez azken 60 urtean entzun dugun musika komertzialak oso estruktura jakinak izan ditu, eta estruktura horietatik ateratzea da arriskutsua, hau da, sistema arriskutsua da. Sistematik kanpo egotea arriskutsua da, ez? Baina, bueno, bai, gero egia da baita ere, berez ez daukazula zertan musika jakin edo musikaz jakin, o tipo horretako musika gozatzeko, badago jende asko ez dakiena musika edo ez dakiena instrumentu bat jotzen, baina gozatu bat duela talde horiekin, esan nahi, hori ere ez da, baina bai iruditzen zaidala hori gaudela edo orokorrean dagoela jendea oso dituta musika kuadratu batera, ez? Eta zuk esan dezuna, hemen hasieratik esaten ditzugu zer dagoen, estribilloa sartuko da lehen minutua baino lehenago diskografikeko horrela eskatzen dutelako, eta bla bla bla, movida horiek guztiak. Baina... Bai, eta azkenean bebai, gorputzak eta garunak bebai eskatzen digu, entzutea erreta jartzen duzun, eta behar duzu azkar entzun abestiaren mamia, Bai. Bai, niretzako pazientza kontu bat da, berez. Igual musikariok badaukagu kuriositate gehiago berez, igual musikan aritzen garelako, eta
baina netzako pazientzia kontu bat da, berez. Edo zeinek ikasten bada entzuten, berez musika progresiboa bau de mil tipos, Claro, hori beste mil movida da. sensaciones, osea, Bai. da un abanico super handia. Bai, dude gabe. Baina, bueno, guazen teknikaren atalea, vale? Ze bestela, azkenean, gaia interesgarria da, baina, bueno, pixkat aurrera egiten juteko. Bai, lasai. Eta bain bai eskatuko dizu dela berriz gitarrare martxan jartzea. Vale. Ea ez digun soinu celebre asko ateratzen. Baina, bueno, vale, hor, etorri da soinu celebre pixkat. Bai, hotza daukagu soinu celebrea, supongo. Bueno, egin aldet bestela jarria... orain jazta, Jaitsi balako pixkat, bai. Vale. Bueno, nahi bat. Vale, hor, sartu da ondo. Vale, lehenengo galdera da, ea teknika rutinarik bat daukazun, edo beste era batera galdetuta, gitarra bat eskutan daukazunean zer da jotzen duzuna. Ba, normalean ez daukat rutinarik, ez teknika rutinarik. Hartu dut gitarra batzutan, inkluso pentsatzeko, nire gauzetan pentsatzeko, oza, sin más, automatikoki hasten naiz jotzen. Momentu bat, Zaidan lehenengo... jetxiza gitarra, ez aire sartze pilo bat, justu jo behar dekenean igoko ia eta listo. Vale, perfecto, oin bai ez, ondo? Bai, perfecto. Hori zer nebinen esaten? Bai, gitarra hartzen dekenean zer jotzen dekeen, esan nahi normalen ez daukekela zer argirik. Normalean, batzutan bai hartu dut gitarra gauza zehatz bat egiteko, baina izaten da ideia bat daukazulako buruan, zeta kurrio nosekeko, sakaz apuntau, eta nadozu justo heldu, eta hartu gitarra lehenengo gauza hori gertzen zaigu osto eta askori beti. Baina normalean izaten da horre musikan, dala musikan galtzeko daukadan tresna errazena edo. Akorde eta pizkat arpegio artean, hori biltzen naz, normalean, ezer bilatzen. Bai, sonoridade bila bezala, ez, edo... Bai. Ok. Vale, nire hurrengo galdera da, zein den zure teknika gogokoena? Bai jotzeko edo bai entzuteko, izan daitezke bi ezberdin. Agian bat jotzea gehiago gustatzen zaizu eta beste bat entzutea, edo agian biak batera nahi dituzu. Hemen daukadan arazoa da, ez dakidanez, asko, ez dakizkit izenak, orduan... Vale. Ez dut lortuko esaten. Agian lagundu aldizu. Basikoak edo bendina, da jamerron dalakoak, bai. Baina nik adibidez alakoak erabiltzen ditudanean bebai da... Ba, igual, nota konkretu bat, edo konkretu batek behar duelako alako atake bat, edo esaten da, bai, sentimentutak ateratzen dan zeo zer, ez... Aquí voy a hacer un bending, edo. Esaten da, hostia, me ha salido un bending aquí, vamos a ver si... Emango diogu forma honi. Vale. Ez tala izaten ez ere gauza zea bat, konstiente bat, baizik eta momentuan ateratzen... Horren, bendina dala esango zenuke, adibidez? Ez que ez dakizkit izena, orduan esango nuke bat ezagutzen doalako izena. Eta nahi badezu egin aldezu gitarra jarri eta jo. Eta ikusiko dugu, nahiz da izena ez jakin jotzen baldin badakizu balio digu baita. Bai, ez dakitze joko duan. Joko dut zeo zer. Emaiok. Markatu. Hori, normalean bakarrik giltzen esanean, ibiltzen akordetan eta melodian ateratzen pixka bat akorde aldaketetan, por ejemplo. Ados, bikain. Venga, urrengo galdera da, eta hemen ere berez izenakin dijoa, baina, bueno, ez baldin badakizu izena, saiatu jotzen eta listo. Eta zein da gehien kostatzen zaizun teknika? En plan, zein da noizbait ikasi nahi izan duzun teknika hori, eta ez dezun aldortu ikastea? Ez naz jarri bez asko, baina hori kontua da tapina, ez? Bai. Ez do, nore pilla hau askotan horioa, ez. Eta hori badakit dala errezenetarikoa, Bai, eske... Edo de más agradecido.
Bai, da oso agradecido. En plan, hasieran egia da pixkat... A ver. Alako zer. Gitarrak hau da. Bai. Ez dakit, hor nago librera. Berez, kontua da tapina egin daitekela nahi duzu bezala, inkluso egiten baduzu rollo jarri horrela eta en plan, al puto azar, Claro. hau ere da tapina, gero esango nuke mitiko tapin Van tapin hori dela gehiago tresilloetara, ez, lehenengo behatz hau Beti egiten dut broma hori umeekin klaseak ematen da, tienes que utilizar este dedo. Eta da, gero jamerrona. Rollo, Aha. basikamente da, eskuinarekin pull-off bat, eta eskuinarekin eta ezkerrarekin jamerron. Hori da, bai, Aha. listo, Bai. pillat, ya está. Vale, Hala. orduan gero datorren, oraintxe egingo dizudan galdera ez zaizu gustatuko asko, zera tapinaren testa. Baina lasai, ze daude, ikusi egin dezula, orduan barkatuko dizut, eta dauzkazu beste bi aukera, bale? Ze hau astero errepikatzen dudan gauza da, baina zuri ere errepikatuko dizut. Hasieran egin un tapinaren testa nini zelako frikazo bat, bale? Ba, nahi tapina asko gustatzen zaidan teknika bada, eta zan niretzat en plan de gitarrista hon batek tapina jakin behar du. Gero konturatu naiz gitarrista mota asko daudela, ez? Eta adibidez behin etorri zen tipo bat, jotzen zuena gitarra nioin asko hobeto, baina justu tapina ez zuen jotzen. Eta orduan esan nion, bueno, ba orduan egin zure riffik onena. Eta gero etorri zen beste pertsona bat, uste hau Ola Salvadorrekin inula lehenengo aldian, ba Ola Salvadorrek asko arpegioak eta hola jotzen ditu, orduan izan zen, bale, ulertu behar dut baita dagoela beste gitarrista mota bat, ez dituena ez riffak, ez punteoa jotzen, eta jotze dituna arpegioak. Orduan, hirugarren testa da arpegioaren testa. Aukeratu dezakezu nahi dezuna. Edo riffardo bat, edo arpegio polit bat. Zeuk aukeratu. Ba... Igual hobeto egin gau, arpegio polit bat, bai, daukagun soinuarekin eta bar, bai. Ja, bai, hori bai. Bueno, lehen egin doanan antzeko, azkenean. Mhm. Arpegio... ez dakit. Entzuten da oin gitarra edo sartu behar dut? Sartu behar dut. OBS-en sartu behar dut bai, uste. Bai, hor dago sarota. Tranquil. Benidora. Puta madre. Bai. Hor dago. Aprobatu irabazidek. Venga, urrengo galdera baita ekela pixkat sufritzen ikusteko, bale, galdera hau dituk, en plan, konbidatua pixkat puteatzeko eta, ba, sin más, No. presionatzeko, ez? Orduan, galdera hau, eta dek azkenetako galdera ja atala honetan, dek, baziok atalen bat saden kantetan, kontzertutan, kanta hori hasten denean, ja gola pentsatzen en plan de, rollo, mentalki preparatu behar dekela zati hori datorrela zati hori datorrela prestatzeko bezala, baziok horrelako zatirik. Bai, eta gainera ez da, oin justo goratu dut, ez da zati oso zaila, badauka abesti bat, zeizura abestia dala, justo hori, lehen aipatu doana Bai. rapeatzen ibeltzen zela eta. Bai. Ibeltzen da momentu bat, non abesten hasten naiz, da justo gitarrakin oin ez dauka tropeatuta, baina bueno, egiten dute beraka... Ez dakit, oin ez da entzuten, barkatu. Ba, entzun da, pixkat entzun da, mikrofotik, baina eman, lasai. Hori dala nahiko errez, aberez jotzeko, eta justo zati horretan hasten naz abesten. Eta askotan gertatzen zat, hori, que llega a este punto. Zu bai bado dozune, marreko da bai. Ba, eske, Ez da oso zaila, berez.
Ja, baina nik beti errespetatuko dut asko, eta bere garaian igual, ni izan naiz mitiko snob metalero de eske gitarra espadu ondo jotzen, gero konturatzen zea, tio, gitarra jota kantatzea ze txungo da. Lan hori zeuk probatu arte, ez zara konstiente, eta igual zertez du, eske ari da jotzen lau kinta eta listo, eta ez du ez da egiten ari, baina eske ari da obesten aldi berean, eske... Gainera justo aipatu duzuna, kontzertuetan batez ere gogartzen dut alako sentsazio bat, gero lokalean normalean beti ateratzen da dana, ez? Edo etxean gauzenean edo. Ja, hombre, Baina kontzertuetan bai bertatzen zait hori, badakidala, zeizure puntu horretan, justo ahotsak egiten dola gora, eta gitarrak egiten egiten bera, eta hori da gertatzen da goza polita justo abestian, batzutan kagatu dut hor. Bai. Kendu gitarra igual ja, ze Bai, momentuz ez dira, lasai. Momentuz ez dira beharko geror arte. Nei batzukin lokaleko ensaioan ere bai, en plan, ez hainbesteko presioarekin, zeda, en plan, kagatze baldin badiat, sin más, parre egingo diago denon artean, eta listo, ez? Baina bai, egia kontzertutan, eske, claro, kontzertutan hortziok beste kontu bat, oraindik ez diaguna, bueno, ez diaguna igual hainbeste aipatu da, dek, ostia, igotzea izenean estenatoki baten gainera, nahi dek jendeari demostratu edo, iret musika, ez, edo ja presio estra hori jendea begira dagoela, eta jendeak juzgatu laula, eta igual norbait itzaio gustatzen, eta hor, sartzen dira faktore asko borrokan, ez, jotzeko momentu hortan. Zaiat, ikberdin sentitu ahal izan dekeen, edo... Bai, bueno, nik daukat hor gatazka ze, niri gustatzen zatez pentsatea, justo, igotzen azenean, edo Vale. nabilenean, bai, entzagutan be bai, baina errezago bertzen dugu, Ez dakit, dana izatea alako, ez dakit esango da memoria muskular edo, baina gitarra eta hotza izatea dana, como, zehose ateratzen dana. Ez dut pentsatu behar ez letra, eta zehose pentsatzen behar duanean, presioa sortzen zaite arlo horretan. Da berez, igual zuk egiten dozutelako alako teknika aldetik zeo zer mas elaborau eta normala da be bai, joder, ejekuzioa ondo egon behar dela. Justo ideia hori espresatzeko Bai, hori bai. hori ulertzen dut bai. Nik ere gertatzen zait askotan, da beste egunean adibidez jo genuen larun batean Deuston, da genukan abesti berri bat joko genuena, eta justo konturatu nintzen pedaleran ez nula jarri pedala. Justo erabiltzen dudala, ematen diola pizkat kutsu bat solo horri bestela, nahiko normalitua da. Eta segundu baten pasatu zitzaidan burutik, eta inventatu nun beste solo bat. Osea, berez badaukagu libertade hori, Bai. bai, eta ditugunez mila aldiz, ez dakit, ez gara batzuk bestei esaten, ez da justo holan zelan dana bestia. Ja, Ez dakit, bai. abesti batek igual momenturen baten hartu dezake beste, zuzeneko baten partikularren hartu dezake beste karakter bat, edo... Bai. Horrek gogorarazi dit, Gasteizko gaztetxean jo genula, orain dela pare bat hilabete edo. Eta dago kanta bat egiten dudala, breakdowna ez, dela takan, eta sartzen biribiri, rollo sweep bat, ez? Digo hor, zea takan guztien atzean. Eta jo genuen... Nik holan piribiri holan hortzen dut super ondo. Nola? Breakdown da, esan duzuna hori, piribiri dela niretzako la mejor expresión hori ulertzeko. Justu, hau izan zen, ordueteko kontzertuaren amaieran berriz jo bergenun kanta hori, jendeak eskatu zulako. Uste dugu jendeak eskatu zula benetan, badakizu batzutan peste bat hori izaten dela pixkat, en plan de, bueno. Eta... Ez beti esaten da serio, hombre. Eta, claro, iritsi zen momentua, eta jo nun, eta lehenengo aia jo nun de puto culo. Eta izan zen en plan de, mira, me la suda. Eta egin nun breakdowna jo bakarrik, eta hor ahaztu nintzen arregloarekin, eta burua pinpan, eta izan zen momentu bat, en plan de, eta norbaitek esan behar badit, aizu, ez dituzu joa azkeneko zea horiek, eta bueno, momentukoa ez. Esan dekena pixkat, Ez dut uste inork ez dakit esango dizunik, ez? Berez da, como momentu, irabazi du momentuak berak partiturari edo batalla hori gertatu da, eta esan da, merece más la pena oin, momentuan gertatuko dana, ondo jotzen baino, eta niretzak hori pixkat magikoa bada, bai, emate dugu kutsu bat abestiei eta zuzenekoei, bai. Bai, eske zuzenekoak badauka magia extra hori, ez? Gero,
Eta nire ustez, talde oso onak direnak, lortzen dute direktoko movida hori diskoan egotea baita. Rollo, izatea, zuk entzute duzu talde baten disko bat, eta zuzenean jotzen du oso antzeko, baina feeling horrekin, eta niretzat gauza Claro. bat taldeari ematen diola kriston puntxa. En plan, Claro. Bai, da, igual, zu kontzienteki uste dut, gehienok somatzen dugun zeo zer, ez? Musika entzuterakoan. bai, Bai. zan daiteke. Ados, bueno, beste bi galdera, eta joango gara ja gusto pertsonalen atalera. Saiatuko, lehen esan dut, 11 galdera arte, pixkat luzatzen baldin bagara, luzatuko gara pixkat, baina askoz gehiago ere ezin dugu, ze nire neska azterketatan dago, eta oera jun behar du, eta bueno. Baina, galdera da, behatz ekstra bat euki beharko bazenu, nun eta zer gaitik? Ba, igual esango nuke hori eskerrean, ez? Vale? Baina, ez dakit, arpegioetan ibiltzen hasenez askotan bilatzen bueltak eta melodiak, igual esango nuke eskuman, amen, beste bat. Bai, Hacer arpegio algún arreglillo egiteko. pipi, ez dakit. Ados, Aurkituko nuke zeo desberdina edo. Vale, perfecto. Eta beste galdera da, zure ustez zer da hobea? Gitarra on bat ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli on batekin. Eta matizatu dezakegu galdera hau pila bat, baina momentuz matizi gabe, eta gero nahi badaz matizatuko dugu. Vale, eske justo nire kasua da. Eta hori esango dizut aukera hori nire kasua izan dalako. Oin gehiago zaintzen dut, ikusi dudalako beharra edo, baina ni hasieran taldean bebai, jotzen lehenengo urtean edo, oso gitarra txarrekin ibili nintzen. Vale. Baina banukan amplion bat, basu joleak usten zidana, box, hace 30 uste dut sola. Vale, bai. Da niretzako zen la hostia. Gitarra txar batekin ibiltza, afinaba, también te digo, osea, Claro, punto horretara hori da uno de los matices, baina bai. Bai. Osea, soinua zeukan estandar, no? Gitarra, igual esan super polita, baina beti gustatu zaitu bai pedalekin ibiltzea, asko. Da nik limpio ditzen dion horreri taldean edo grabatzerakoan ez da normalen esaten limpio. Eta igual hortik dator pizka bat bai. Igual izaten da egongo dan soinu limpioena edo abestian. Baina beti bilatzen dugu matizen bat egotea, ez? Bai amplitik saturazio pizka bat balbulari edo... Bai. Eske hor, matiza da, adibidez, gitarra txar batek afinatzen du, mantentzen du afinazioa, galdera ona. Claro. Eta matiza erabakinun matiza izango zela, gitarra txarra da akademi bat, eta ampli txarra da baita akademi bat. Eta gitarra ona nahi baldin badezu aukeratu nahi dezun gitarra, rollo, zeia danok dakigu ze gitarra diren onak, entre comillas, 2000-tik gora ordaindu behar dituzunak, eta ampli onak ere bakigu zein diren. Hori, Box AC50, AC30, Marshallak, Mesa Boogie, Soldano, hor da pila bat, ez? Orduan, orain egin da remodelazio berdinarekin geldituko zinen. Akademi gitarra bat, pepinazo batekin. Justo oraintze bertan uste dut ezetz, baina ezin dut esan aurreko urteetan ibilen zela holan. Eske ni eta uste dut horre badukala zerikusia belarriz ibiltzen naizela asko gitarran. Gero zuzenetakoetan hasi ginenan, hor ikusi genuen, hor bezomatu nuen behar nuela gitarra bat ja que fuese de fiar, baina niretzako da kontu bat gehiago hori momentu kritikoetan behar doalako nota bere lekuan egotea. Eta oin bai ikuste dut pila bat. Bai. Eta oin aukeratuko nuke gitarra igual. Gitarra hon bat, eta edo zein ampliekin, como si es un equipo de sonido. Ja, baina amplia akademi bat baldin da baita. Claro, movida hor ziok, en plan, bietan daukak elementu bat dekela la puta mierda, lo peor del mercado. Orduan... Bai, uste dut egongo nintzatekela lasaiago gitarra hon batekin, edo balduko, que no perdiera los nervios tanto.
Ni lasai ibiltzea hor, que no de una nota hori ez dakit Ja. ondo joango zan, A ber, eske hemen entzun ditut nik ja era guztietako erantzunak, ez? Batek esatezun bera, baita soinu teknikaria dela, ekaitz Garmendiak, tio esatezun. A ber, berak nahi gauzula gitarra hon bat, ampli mierda baten, zegero ampli mierda horren soinua, joak, mikrofonatze baldin baduzu, maitik jarri aldizutela bastante sonida. Dentro de Justo lo nengoen malo, ez? pentsatzen orain, dagoen software kontu guztiarekin, berez, no? Entzufatzen duzu tarjetara gitarra eta gero que te den el ampli nadosuna. Bai, Osea, Eta egia da, joder, ondo sonatuko badu, gitarra hon batek emango dizun erosotasuna ez dizu baten akademia hauetako batek, para nada, hori. para nada. Orduan, Mhm. da galdera bat pixkatula gitarra mundu barruan pixkat Zaila da bai, zaila da. Ointxe bertan igual gitarra bat aukeratuko nuke bai. Ados. Bale, jugungo naiz orain, momentu batean, zerbeza baten bila, orduan. Utziko zaitut hemen jendearen aurrean eta eskatuko dizut pixkat jendea entretenitzeko. Así que eman soinua gitarrari eta todo tuyo. Vale, sartuko hain Zarata berriro, Bueno, hasiko naz. baino kontua da, Zarata sartu, baina zu hizketan ari baldin bazara Zarata hartzen diola pixkat. Claro. Baina gitarra jotze baldin baduzu Zarata ez da hainbeste entzuten. Así que... Perfecto. Ba, bintxo no, bai. Así que todo tuyo, abentxe nator, pare bat 3 bat minutu, vale? Vale, bai, lasai. Igual jeitsi pixkat gitarra ikusteko. Vale. Ez dakita, edo igual atzera. Bai, rollo, bai, pixkat enfokatu, lan, pa que se vea lo que tocas.
Listo, listo. Bueno, zer, entretenizu dezu jendea? Ez dakit, esango dizute haiek, a ber. Gaur Saiatu dago, naz gutxienez. gaur dago txata nahiko dela asai, baina bueno, tranquil. YouTubeen ere ikuste baldin badu norbaitek, nik uste gustatuko zaiela. De hecho, joan naizen ere gonaiz pixkat entzuten, etzen entzuten asko, baina ez zuken itxura txarra. Así que, de hecho, bihar ja deskargatzen duanean bideo bat hori YouTubera igotzeko eta hori beti baita igotzen dut hasieran TikTokera eta Instagramera eta hori normalean elkarrezateko zatiren bat. Normalean izaten dau, orduan aukeratuko dut hola gustatzen zaidan zati politen bat eta segurazki hori jungo da gora. Ordu hauetarako igual aprobos da gusto. Hor lasai. Jodezuna, ez? Bai. Bai, dago, bai. Baina, bueno, gero, azken galderan, segun zer esaten duzun, agian azken galdera igoko dut. Ikusiko dugu. Ah, bueno. Eta azken galdera dauka mamia pixkat. Ikusiko dugu, a ber. A ber, beldurra ja. Ez, lasai. Ba, jago zen hirugarren atalarekin, normalean azken atala izaten dena, 11 eta 5 dira, orduan segun zenbat luzatze garen, baina hortik ibiliko da. Eta atal hau da basikamente pixkat zure influentzia ezagutzeko, ez? Ezagutu dugu orain arte konposatzeko erabiltzen duzun bidea, más o menos, ezagutu dugu baita ere gitarrarekin, teknikoki nola moldatzen zaren, edo zer den gehien gustatzen zaizuna. Eta orain, sin maz dauzkat kaldera pilo bat, jakiteko zure influentzia. Orduan, lehenengo 3 galderetan ez raiatu, rollo, ze galderak dira erresak eta aldi berean dira oso zailak, bale? Orduan, esaten batzu, jo, ez dakit zer esan seguru, tranquil, eukiko duzu aukera zure beste gustoko taldeak aipatzeko aurrera ere, bale? Orduan, lehenengo galdera da, zure talde gogokoena. Ba, esan dozuna, zaila da, Bat bakarra aukeratzea. Bakarra, ezta? Ez que zaila, baino esatu dizuena, tranquil, ze daukazu aukera gehiago, gero jende gehiago aipatzeko. Hala ere, emango dizut aukera, nahi batzu 3 talde aipatzeko. Bakarra aipatu beran 3 aipatzeko aukera emango dizut. Igual zaila da. Ba, a ber, esango nuke bai, igual ez dala, ez dakit, konstienteki aukeratzen dudan zehozer, baina beti voltatzen naiz aldiro Cranberries taldera. Igual ez da lo más esperado, baina askotan bueltatzen naiz Cranberries taldera. Da bai, esango nuke oso fan nazela, ez dakite, Tool taldea adibidez, edo Nirvana bai, oso gustoko dut, beti asko, eta ez dakit, berri txarrak talako taldeak bai. Baina Cranberries bada talde bat, beti da nik egon dana, txikitatik, eta uste dut betirako geldituko dana betik bai. Ba, igual, baita, naizta gaur egun aktiboan ez egon, eta hori, emate zaitula pixkat oroitzapen horietara, nostalgia horietara, ez, txikitako... Izan lehik, bai. Bai, baina ezke, bueltatzen ez askotan, eta ikusten ditut gauzak super guapoa, super aktualak ikusten ditu dela talde horretan. Da, behai dela ikusten dut askotan, da talde bat jorratu dituena estilo, edo haien estiloaren barnean estilo ezberdinak, eta oso gustoko dut hori bai. Ados. Ba, hurrengo galdera ere,
ez da bat ere erraza, eta da pizka gogokoena. Hor bai esango dala, a ber, saia bai, Hmm. Baina bai gertatu zitzaidan Tulen Lateralus diskarekin izan zela niretzako alako ez dakite. Eta gainera, baneukan entzun da diskaren abestiren bat, uste dut Lateralus abestia bera. Mhm. Esan nire rolloa, osea, ez dakit zergatik entzun nuen lehenengo aldiz eta aurkeztu zidatenean, digo, no es lo mío. Baina egun batean, ez dakit, jarri nintzen ni bakarrik entzuten diska osoa hasieratik amaiera arte. Eta niretzako izan zen entzalo bat aurpegian, eta hori operatuko nuke bai. Ados. Eta kanta gogokoena? Ba, eske hau bai dela hipersaia gai, Bai. kanta bakar bat ukeratzea. Eske disko baten barruan dauzen beste. Ja. Ba, igual esango dut Oasis taldearen Cast No Shadow abestia. Hori oso doko dut bai. Ez da famatuenetarikoa, Ez dut baina... ezagutzen, en plan, pentsatu dut Wonderwall esango zenula, eta bueno, Wonderwall zen ezkero, Agur. finalizar stream. Ez, ba, hori abesti bat dala Cast No Shadow, eta bai, hori oso gustako dut bai. Orain, aipatu du, nahi batzutan okurritu zizkit galdera baita ere pixka zorrena martxeta. Bota bai. De qué da Wonderwall? En plan, zeatik jendeak odiatzen du hainbeste Wonderwall, zure ustez? Igual delako oso erreza jotzen, baina ez dakit, niretzako da un temazo. Baina berez, ez da ere hain erreza, esan nahi, adibidez, ulertu dezaket Smoke on the Waterreko riffa, bai izatean plan de joder el puto riff este, ze hori bai da nahiko erreza. Baina Wonderwallen, ostia, eskuineko eskua dihu nahiko tan-takatakan, eta Bai. eta ezkerreko eskuan ere ari zara egiten akorde kompletoak, ez dakit, a ber, evidentemente ez da Dream Theaterren kanta bat, baino ez da ez da hain Niretzako da erreza. un temazo, bai, Wonderwall, no? Ez naz hate horretakoa. Mm. Baina egia da dagoela hate pilo bat abesti horiekin, eta... Esango nuke igual hori, delako behin antzat dozula errestasuna egiten trakatan, jo dezakezu Oasisen diskografia osoa, ez bakarrik Wonderwall, osea. Igual horregatik da. Eta jende Bai. Wonderwall aukeratzen du hortarako, ez. Plan, Ikasteko igual erabiltzen da pilo bat, bai. bai. Abesti hori, azteko gitarran edo... Ez que gero... Mi, sol, re, la, eta bi atzamar hauekin hor, Eta gero... zita denbora guztian. Ez que uste baita ere dala, dagola meme hori, ez, en plan de rollo mitiko el guitarrista pesao eramaten dula gitarra leku guztietara eta esaten dula, bueno, orain berdin du Wonderwall jokoet, ez, Horai Wonderwall, bai. Ni uste Bai. meme horregatik igual dela baita, ez. Bai, baina igual memea etorriko da horretatik, ez, no? Dala como oso principiante gauza bat, eta igual batzutan, ez dakit, goresten dugu pilo bat virtuosismoa edo. Bai, izan daiteke. Bueno, instrumentoetan da normala da, osea. Baina berez bai, abesti bat, non bi atzamar hauek hemen dituzu abesti guztia. Eta bakarrik beste bi atzamarrekin aldatzen dituzu akorde guztiak eta lotzen duzu Bai, abesti guztia. Igual horregatik izango da, bai. bai, izan daiteke. Bai, de hecho, esan nola zen, Euskal Herriko Wonderwall da 10 urte gartzelan. Dauka ritmo oso antzekoa, tío. En plan da, denbora guztian... Ez dira, akordeak ez dira exactamente berdinak, baina sol eta do ustez badauzkala baita, orduan da pixka bat, en plan de... Sin más. Guk bai, beldur gabe erabili dugu eskumako esku horren patroia edo. Oso erraza sortatzen azkenean. Baina, berez patroia ez da igual hain erraza identifikatzeko, esan nahi dut. A ver, evidentemente, zure diskografia osoa pasatzen badin zu patroi hortan. Bada gauza bat esaten dezuna, joder, otra vez, el puto mismo ritmo, ez? Baina, adibidez, zu Wonderwallen patroi hori hartu, eta patroi berdina eskuinarekin jotze baldin baduzu ikaragarri distortzionatuta eta torropeatuta dagoen gitarra batean. Nirvana. Zaila izango da, igual egitea, zea ez konexio hori, plan de hau Oasisetik atera dute ez dakit. Bai. Ez dakit. Bueno. Azkenean akordeak aldatu dituzen momentu horretan, ja lortu duzu beste sentimendu
batetan sartzea, ez? Maior bat, hasten zara maiorretan jotzen edo, eta Claro. por mucho hasten zara patroi bere errepikatzen bakarrik da ritmika, vale. Gero, hau, da lehenengo aldia egingo dudana galdera hau, zuzeneko hauetan. Eta aurrekoan gogoratu zitzaidan, datorren astean izango da ja denboraldi amaiera. De hecho, gaur igual emagut pistaren bat norri izango den azken gonbidatua. Ze da nahiko gonbidatua handia, ¿vale? Nik uste dela orain arteko handiena igual. Ya, hay que crear un poco de hype. Bai. Ez, Me tienes adien asko. ez bat bestea baino gehiago delako, baizik eta, ostia, tipo hau da Euskal Herri mailako gitarrista bat, oso famatua, talde oso famatu batekoa, eta nik uste interesgarri izango dela. Total. Ja, emozionatu naiz, hasi naiz horrekin, eta ja, eta aurrekoaren nintzen pentsatzen ebelan, behar ditut galdera berriak. Hirugarren denboraldira begira, ze beti errepikatzea ditut galdera berdinak. Orduan, nire asmoa da galdera batzuk mantentzea, baina beste batzuk pixkat rotatzen joaten. Orduan, galdera berri horietako bada, lasai, baina da, zure ustez, eszenatoki baten gainera igo aurretik, alkola bai edo ez? Eta erantzuna baiezkoa bada, zure ustez zen bada onargarria? Nik esango nuke, berez erantzuna niretzako dela ez, baina bai eraten dut. Osea, ez doalako daten asko, edan dezaket da, normalan hartze dozeo zera igo aurretik, da jo bitartean be bai. Baina ez zait gerratu haindik jotzea Tomer Luthor, nazten tokian. Ja, eske galdera hau etorri da pixkat, nire esperientzi propio pare batetik. Eta kontua zen, behin, euki genuen kontzertu bat Berlingolan, aurreko udan, eta ekipoa jartzen genuen ia guztiak guk, bale? Orduan, arratsaldeko bostetan geunden jagan. Arratsaldeko bostetan iritsi ginen, eta lehenengo esan ziguten izan zen, nahi ez duek kaina bat? Eta esan genuen baietz. Eta guk jotze genuen, gaueko ordu bat aterdietan. Orduan, bueno, esan daiteke, igo ginela ja pixkat roskatik pasata, ez? A ber, kontzertua ez genuen klabatuko, ez zen gure kontzertu honena izan, baina ez zen ez desastrosoa izan, baina bueno. Baina gero, handik hilabetera edo jo genuen Altsasun. Eta baita joan ginen bostetarako edo, baina jo genuen 7:30 Eta hor bai, izan zela nik uste gure kontzerturik onena edo onenetakoa. Zegeunden, con el puntillo esaten dena, rollo, daukazu igual, punto nahikoa pixkat, ez dakit, ausartago edo egoteko, edo lasaiago, edo ez dakit nola esan, baina ez zaude perjudikatua. Orduan, aurreko, pentsatu nuen, ostia, igual hasiko naiz galdera hau egiten, eta interesgarria izango litzateke, igual baitaren non dagon pertsona bakoitzarentzat umbral hori, ez? Noiz zauden ongi txispatuta baino ongi, eta noiz zauden igual jarroskatik pasatu. Nik esango nuke igual niretzako klabe izango litzatekeela, puntuan on hori lehen esaten nuena pixka bat, ez duzun pentsatu behar, eta igual, ez dakit, droga guztiek batzutan lagundu dezakete, ez? En plan, kontatzen, baina instrumentuarekin eta musikarekin berez, eta dakizuna edo berez askotan ja jo duzuna ateratzen hor pentsatu barik. Hori izan like puntu interesgarri bat. Bai. Bueno, hau ez dut kontatuko. Ja kontau, ja bota. A ver, sin más, nik lehen kanutoa erratzen ditun desente, vale? Orain ja azken handian ez dut erratzen ezer. Oso noizean behin igual lagun ematekola. Eta Gasteizen eman genuen orain dela pare bat, 3 bat hilabete kontzertu bat, eta egin akatsa erretzea kanuto erdia baino gehiago normalean ja ez dudanean erretzen kontzertu horretik. Orduan hasi zen kontzertua eta negonen plan zertan nago hemen. Rollo... Empanadísimo. Ez empanadísimo baino gehiago, medio emparanoia, rollo gaizki. Ez zitzaidan ondo sartu. Egia da hori, pare bat, 3 bat kantu jo eta ja ondo. Baina hasieran gaizki. Baina gero beste baten, errenun pixkat gutxiago, eta egon nintzen kontzertua de puta madre. Eta hori, zinaz da, dira gauzak, sustantzia movida da, batzutan lagundu aldizura edo zuk pentsatzen dezu ari zaizura laguntzen eta dena ondo dijoa,
baina beste batzutan baita ere euki aldu alde txar hori edo dena ez dela ondo aterako sentsazioa edo ez dakit. Bai, nik uste dut hori, aipatu duguna, badagoela hor puntu bat, ez? Mm. Eta sustantzia guztiekin gertatzen da, azkenean. Mm. Mientras hori, no te perjudique, hori, behar badozu hori, ondo jotzeko hor bai arazo bat daukago. Bai, dude gabe. Dan, bakarrik erretzen dezunean edo eraten dezunean funtzionatzen du bestela, no, hori. Ja. Baina, bueno, galdera xelebreak alde batera utzi eta guazen berriz ere gusto pertsonalen movida honekin. Baina, galdera zer irutu zezu, zimaz jakiteko. Ondo, bai, kuriosoa, bai. Eta, claro, nik uste baita ere, segun gonbidatua, erantzunare izan aldara graziosoa, Bai. edo ez, edo, ikusiko dugu. Bai. Vale, orain eskatuko dizudana Dream Team bat. Hau da, nahi dut zuk egitea, diseinatzea Dream Team bat, non gitarrista, bajista, baterista, teklista, oboeista, nahi dezun taldea sortu dezakezu. Eta nahi baldin baduzu, zu izango zara talde hori ikusiko duen pertsona bat, edo nahi baldin baduzu sartu zaitezke zeu ere talde barruan. Osea, ikusten dut hori, bigarrena, Azke, etortzen zaizkit pilo bat super handiak, eta ni baino beak, behai abesteko eta jotzeko gitarra seguro. Bueno. Dream Team bat egitea, berez, ja manegoan, galdera hau entzun da neukan, ze ikusi dut programaren bat, eta zai eruditen zait pilo bat galdera hau. Bai. Zehazten naiz pentsatzen da normalean, etzaten dudanean bateria baten, atratzen zait segituan basu jolea edo... Talde berdinekoak. Taldeak oso ondo enkajatzen dutela haien artean. Eta horregatik, batik como pena hartzea ez dakit, ametik hau, ametik bestea. Nahi baldin baduzu hartu talde bat osorik eta listo. Aurrekoan... Ez, lasai esango ditzuta, Aurreko astean batek esan zen. Berez, Dani Carey baterista hartuko nuke hori seguro. Oso gustuko dute Tool taldeko baterista. Gertatzen dalako ez dudak ulertzen, askotan gertatzen ari dana, baina gustatzen zait. Eta da, zer niretzako da flipantea. Ikustea non horre eramaten zaitula ikusle moduan bakarrik bateria jotzen, eta ez dakit ikusi osun bideoren bat edo, brutala eduten zait. Tu lentzun izan dut pixkat, baina ez dut ikusi inoiz zuzenekorik edo. Badago hor YouTubeen Neuma kantuaren bideo bat, da drumkan bakarrik, zuzenekoa, da telita. Vale. Telita. Bateria, bai, ez dakit, halako zehozer Dani Carey, eta gara, hartzen zaizkit gitarra eta abeslari bera. Oso gustuko dut bateria betidanik Dave Grohl, baina ez dakit, ateratzen dion soinuagatik flipatzen dut bai. Baina, bueno, Dani esango nuke bai. Gero, gustuko dudan basu jole bat da... Kaiuz taldearena, Niki... Gatuko dut ez dela itxoen. Kaiuz dago guai. Ni ez naiz oso ez. Hori, egon zanak Queens of Stone nintzen be bai. Itxoen, bilatuko dut. Hasiera batean. Izena ez dakit. Bai, Nick Oliveri, bai. Vale. Nick Oliveri. Hori oso gustuko dut. Berez hor, Queens of Stone nintzen gertatzen zoan Song for the Deaf diska horretan dagoen... Hori igual bada Dream Team bat, ez? Dana musikari ezberdinak talde ezberdinetatekoak, dago hor Dave Grohl, dago hau Nick Oliveri, eta abeslaria ez dakit zonan ditzen zame bai... Josh Gomez. Hori zan... Gitarrista. Bai, ez? El principal, ez? Eta... Baina son beste bat... Ahotsa ez zen? Bai, ahotsa be bai, Vale. A ver, ni ez naiz... Baina, txuen, Ez naiz oso ez taldea... que... Screaming 3 taldea ezautu oso? Ez. Zegome bai, Mark Lanegan hor, talde horretan sartuta, edo proiektu horretan, justu diska horretan, asko gustatzen zait. Dago abesti bat dela Song for the Deaf. Hori igual entzun, seguru ez den etxiok. Ez du berak abesten du beste abeslari batek. Hori bai da alako Dream Team bat behar, en sí mismo. Eta gero ez dakit, frontman moduan beti gustatu zait asko Wolf Aliceko neska. Ez dakit nola ditzen dan. Izenekin naiz txarrena.
Ni berez izenekin ez nahi txarra, baina niri gustatzen zaizkidan taldetakoak. Claro, claro. Esan Ba, aldizkizu. ni nire gustatzen zaidan taldeak, bez, ez dakit, ez dut gogoratzen izena normalean, Eli ez dakit zer. Eli, abizena ez dakit, badakit izena zela Eli alako zeu zer. Mhm. Da, iruditzen zait badala, gitarrista dela hostia, ni asko fijatzen da, igual ez hain solistetan edo, bai, gustatzen zait asko gitarrista bat non mugitzen da ritmika eta arregloen artean. Mhm. Asko gustatzen zait hori. Eta neska honek egin du super ondo. Gainera, taldeko abeslaria da, normalen eukitzen dugu gitarra beti eskuetan, eta baitu bai be solo eta arreglo puntuak da. Guai. Bai, Asko gustatzen zait. hori ederra, bai. Da, alako zeo zer. Listo orduan. Ados. Power trio, total, bai. Ados. Ikusteko falta zaizun kontzertu bat. Mila. Bat, esan dut. Ba... Joder, ez dakit. Tool bera adibidez, beti esan didate dala pasada bat, ikusi behar duela zuzenean. Mhm. Da, gogoak ditut ikusteko bai Arctic Monkeys, baina hori bai ikusiko dalako. Etortzen azaleko ona Bilbora, BBK Lifera eta joan eslako ikusteko. Mhm. Ez naz así como oso fan, baina ikusiko dut. Ja, baina Ba, merezi ditut du. gogo pila bat. Ointxe bertan etorriko direzela ditut gogo pila bat entzuteko, justo. Mhm. Ez da nire estiloa, baina esan behar dago Arctic Monkeys dela talde bat potente eta oso onak direla. Ez da nire rolloa, Bai. baina onak dira. Ez da egunero jartzen duan talde bat, justo, Mhm. baina justo orain dabilela jendea bueltaka etorriko direzela BBK Live kontuarekin dara. Jaman entra ganitas, bai, ikusteko, pilo bat. Ados. Bale, nire hurrengo galdera da. Norekin jo nahiko zenuke kontzertu batean? Hau da, kartela konpartitu edo beraien telonero izan. Mhm. Eta pixkat, galdera bestera batera egin da, Bai. ze talderekin nahiko zenuke erlazio pertsonala bat eduki ezagutzeko talde hori eta beraiekin jotzeko leku berdinean, ez? Jo, ba, nire ez pertsona bat, tio, justo aldatzen gala astero eta egunero, no de grupo favorito, baina bai de grupo favorito del momento, edo. Mhm. Momentuko taldea. Hoi nabil pilo bat entzuten Paramore, eta atera duten matraia guzti berri hori, da topera nabil talde horrekin, igual hori esango nuke. Mhm. Ados. Aurreko disketan pista galdu nun pizka bat, ze joan zinon hor funkira como muy a saco, eta berez da algo que me pega normalean, da uste dut azkenengo diska horretan honetan lotu dutela nahastea beraien estiloan, da dela hostia. Mhm. Ok. Hurrengo galdera, nor berpiztuko zenuke bere kontzertu bat ikusi eta berriro atzera zulora botatzeko? Ba, Kurt, bera, igual. Mm. Bai, da super klitxe, baina egingo nuke, bai. Bueno, baina ulertu Izan behar zen espektakulu bat hori ikustea, berez. Ulertu dezaket. Ja, gainera pentsatu gero berriz hilko dela, orduan tipoa gango zen desfasadisimo. Bai, igual bururik gabe aterako zen jotzera, ez dakitzen lan abestuko zuen, baina brutale izango zen. Wow. Zure ametxetako gitarra. Ametzetako gitarra. Ba, ez naiz oso josia bezez gitarretan da holan. Hori, duela gutxi erosi nun hau, eta nahu super posik honekin, eta ez da oso garestia. Zer da? Bakarrik pastilla bakarrik bana. Gibsona ala Epi? Epiphone, bai. Aha. Bai. Da, ez dakit ez da oso garestia, baina, bueno, sin más, nago super gustora berarekin, bai. Eta funtzioa. Nere hurrengo galdera zen la resistenciago galdera. Baina, gitarra jaitsi, please. Ah, bai, sartu zait. Bai, sartu da hor de repente. Ba, igual volumena jetzitan neukan, baina ez ordena gaiutik, bai. Listo. Bueno, hori, la resistenciago galdera denoak ikusin den. Nik hemen ez dut egiten exactamente la resistenciago galdera. Ez zait interesatzen zenbat diru haukazun bankuan. Neri interesatzen zait momentu honetan zenbat gitarra dauzkazun eta zenbat pagatu duzun gitarraetako bakoitza. Bale, ba, ez dut asko gastatu,
momentu honetan daukat hau, erakutzi gana, Mhm, eta izan dira alako 500 euro, alako zeo zer. mhm. Da neukan aurrekoa eta oraindik erabiltzen dut, izango zian 300 euro, 350 momentuan. Hori da daukadana, gero akustika beha erabiltzen dut, baina ez da nirea, aitarena da, normalean joaten azetzela eta laportza dut. Da espainola beha daukadana da gurasoena, hortaz, no las puedo contar, nire bezala, baina erabiltzen ditut behar. Ados. Vale. Ba, falta zaizkigu bi galdera amaitzeko. Eta azken bigarren galdera da, ea, bueno, nahi dut zuk aipatzea, bost gitarrista internazionalki influitu zaitu zenak, edo gustatzen zaizkizunak, edo aipatu nahi dituzunak, simaz, aukeratu zeu arrazoia, eta beste bost Euskal Herri mailan, baita ere inspiratu zaituztenak, edo gustatzen zaizkizunak, edo zein arrazoiagatik aipatu nahi dituzunak. Vale, hemen eukingo dugun arazoa da, aterako duala mugikorra bilatzeko, ez dakizkit izenak, tio. Tranqui, Naha supertzarri zenetarako. tranqui. Ordu, joan ez bilatzen. Baina hori, lehen aipatu dizute jai irugarren aldiz, Tool taldea, baina berez musikoak oso gustuko ditu eta aipatu dut lehen bateria Danikarei, baina hori Adam Jones, bai gitarrista asko gustatzen zait, Tom Morello bai, baituzte antzekotasun gainera pilo bat haien artean. Dira oso efektu erabiltzaileak, baina gero ejekuzio oso ana daukatenak bai. Eta gainera ez da justo ni gertatzen zaidan gauza bat, baina asko gustatzen zaiten entzutea. Beti aurrean eukin duan gitarrista bat izan da Green Dayeko Billy Joe Armstrong, asko gustatzen zait, ez du egiten ezebez, berez. Baina frontman ona da. Normalean. Baina frontman ona da. Bai, eta ez dakit, berez gitarra soinua asko gustatzen zait bai. Edo momentuan asko gustatzen zitzaien. Bai Dukiko adibidez abesti guztiak eta bar. Niretzako igual lau akorde jotzea, baina soinu hori lortzea eta potentzia hori abestietan, niretzako da bai, kontuan aukitzeko zeo zer. Asko gustatzen zait. Errem taldeko adibidez gitarra, esango nuke bai. Ez dakit izena, bilatuko dut. Brutal. Asko gustatzen zait, oso sentzioa da, bai. Eta esaten dut. Orain nabel ikusten, igual dituala gustoko los más locos de técnica, eta bai gente super sencilla badakiela momentu baten akordeak ematen egon, eta justo pedalean tremoloa sakatu momentu puntualean, eta lortu alako abestian presentzia bat edo efektismoa edo. Hemen, oso gustoko hori Errem taldekoa. Peter Pack esan du hemen MC Michelek. Bai, alako zeo zer. Berriz ere metroa, eskabadora, zer da hori? Zaramaren kamioia bai. Zaramaren nabiz. Casualidad. Tranqui. Ez da. Ez dakit, hemen Euskal mailan, eski igual taldeak hasiko naz esaten berriro ere, osea, izenekin nahiko txarra naz. Tranqui, esan taldeak. Bai oso gustuko duala Gorka, betidanik, bebai nola egin zuen aldaketa horregatik, hiru hasi zirenean jotzen, nola hartu zuen paper guztia, ez guztia, baina oso sakona berak arregloak esateko eta bebai ritmika aldi berean jorratzeko eta abesteko, hori oso gustuko dut. Oso gustuko dut adibidez. Bai, hor dago salto bat, interesgarria, oso interesgarria. Da uste dut, parte horregatik izan zola bai, osea, hartzen dalako, gitarrak hartzen duelako pisu handi bat, gitarra bakar batek, me parece la hostia, oso no. Zelan deitzen da, hau esango da, topikazo bat, baina Héroes del Silencioren gitarrista bai oso gustuko dut. Hori baina euskalduna da? Hostias, hori ez da euskalduna, estatu mailan nintzen dira. Bueno, estatu mailan internazionaletan sartuko dugu nahi baldin badezu. Bai, eske gainera ma falta uno, ma falta uno. Horregatik, a ver, begiratuko dut. Hartu hori. Begiratuko dut, momentu bat den. Hombre,
Justo lau esan dituena gainera. Bumburi da, Juan Valdivia jartzen duen. Eukituzte pila bat. Hori da bai, Juan Valdivia bai. Juan Itzela, Valdivia. tipoa. Brutal. Mhm. Eta gero hemen Euskal Mailan, hori, esango nuke Gorka, oso gustoko dut bai kauta taldea. Eta ez dakit zein egiten duen, zein dan, ez naiz informatu dan, abeslaria dan beste gitarrista bat. Usted Brutala iduritzen zait. direla biak. Abeslaria dela gitarra jolea baita. Aha. Miembros Mikel Moreno, bai, Mikel Moreno. Ahotsa eta gitarra, bai. Ba, brutal. Mm. Eta bai da estilo bat, igual arpegio artean ibiltzen dena asko, Mhm. melodia aldaketa askorekin, oso gustoko dut bai. Baina badauka baita ere indar hori, badauka toke punki hori ere. Bai. Oso ingenioso iruditzen zait egiten dituen aldaketa guztiak, eta segundu baten kontra batean justo aldatzen da abestia zentzuz edo, hori oso gustoko dut. Eta ez dakit. Eta berez beti da nik usteko izan dut Urtzi Iza eta aipatu behar dut, genio bat da gitarran eta oso ondo jotzen dut. Oso ondo jotzen. Da izen gabe geratzen ari naz bai, eta ez dakit izkidalako. Ba, Baina bai, da fiera bat. falta zaizkizu bi. Pista Dakit heldukuna zen. bezala hor, ondoan ikusten duzun hor dauden. Igual ez da zure rolloa, baina... Ez dut ikusten ondo, baina botako du tripla, zutagar izango da. Zutagarra. Bai, negoan ebitatzen pixka bat, ez hitz egiteko ez dakinari buruz. Ez dut asko entzun dudanean gustoko izan dut, baina ez dakit... Nik ulertzen dut baita, ez dela guztien rollo, esan nahi dut. Metala gustatzen bazaizu esango duzu, la hostia dela, metala ez bazaizu asko interesatzen, ulertzen dut ez esatea asko bere jotzeko erak. Venga, emango dizut beste bat, Josu Simun, Belako eta Lukiekekoa, dela hemen desente aipatu den pertsona bat, baina interesatzen. Egia da, bai. Brutala nola espresatzen den gitarrarekin, bai. Erabiltzen du gainera efekto pilo bat, edo nahazten ditu jotzerakoan. Eta hemen... Azkenean lortzen duena da espresio puntu bat superona. Elkarrezkatatu nuena, tipoak azaldutzun egiten zuen teknika bat, eta ez dakit teknika berek asmatu zuen, edo kopiatu dio norbaiti, baina zen horro pastillaren gainean, eta ez dakit ze hostia egiten zuen, baina zen gauza bat, en plan Ikusi nun bai, eta entzun da neukan hori, danbor soinu bat lortzeko, ez? Bai, horrak bai. Soinu perkusio bat lortzeko bai. Bai, izan daiteke. Horrekin lau, eta ez dakit azkena berrezingo tortzei da, nahi badezu gola pistaren bat. Jo, bai, mesedez. Ikusita baita ere gustatzen zaizun rolloa, ez pixkat. Bestela aipatu talderen bat, gustatzen zaizuna Euskal Herri mailan, eta begiratuko dugu zen den gitarrista eta listo, Jo, eske pillo bat talde gustatzen txikit, osea... Justo inblokeoa bat ere etortzen burura. Bueno, adibidez, zer iruditzen Gatibuko Aimar Arejita, dela baitaren nahiko... Vale, pues ez dut asko entzun Gatibu, baina oin etortzen zaizkit burura, ez? Abesti famaturen bat eta... Badauka soltura asko, ez? Gitarran da garbiekin ibiltzeko eta bai. Bai? Spoiler, datorren astean Aimar Arejita torriko. Bai? Ba, orduan sartu, favoritoan. Eta hau momentuz dakizue bakarrik zuk eta txatean dauden 6 pertsonak. Jungo naiz, bombo pixkat ematen aste honetan zehar, juntatzen dugun jente desente txatean. Baina, nago nahiko ilusionatua horrekin. Zera tipo bat, hori, igual, ez da nire estiloa, eta gainera gaur egungo Gatibu para nada, ez da nire estiloa. Haian lehenengo diskokoa, gustatzen zait, pixkat. Baina da, tipo bat, iruditzen zaidala, ostia, kriston gitarrista ona. Blan, ze dauka, hori, aparte soinuarekin daukan, ez dakit, kompromesua, ez dakit nola esan. Eta gero hori tipoak daukala kriston soltura eta jotzen dula oso ondo. Baina spoilerra eginda, azkeneko galdera egingo dizut.
Eta ja, azkeneko galdera hau eta gero eskatuko dizut azken favoretxo bat, eta horrekin amaituko dugu, ados? Ados. Bale, azken galdera da. Entzun ditugu zure gustoak, entzun dugu zer gustatzen zaizun, zer egin influitu zaitun, baina orain nahi dut jakin zure antigustoa, nahi dut jakin non dagoen zure amorrua, nahi dut jakin zer den odiatzen dezuna. Eta emango dizut aukera bat. Emango dizut momentu honetan aukera mundu mailan, edo Euskal Herri mailan, bietan, pertsona, artista edo talde bat, eta bere diskografia guztia ezabatzeko. Botoi bat izakatu eta musika hori ez da berriz gehiago existituko. Zein aukeratuko zenuke? Jode, baina, a ber, gertatzen gauza bat da, etortzen dizkit artista batzuk burura, baina ere por la coña ez dakit ondo dauz egotea alako diska más menos curraos, menos... Ja, si hau da bakarri jakiteko zer dan zuk odiatzen dezuna, en plan, evidentemente ez da gertatuko. Asko kotatzen zaite, holan, odiar algo musika edo norbete sortzen duen zeo zer, tío, ez dakit. Baina ez dakit, esate arren, Letizia Sabaterren dena, podéis guarrar si queréis. Kasualidadea da, baina aurreko astean ere, Elizabeltzeko hiruretako batek esan zuen Letizia Sabater. Esan zuen bai, beitu. Orain arte, euki ditut, batek esatezun reggaetoia, como konzepto ez, eta beste batek baita ere esan zuen reggaetoia, beste batek esan zuen trapa, beste batek esan zuen melendi. Melendi! Eta gero bi aste jarraian, esan dezute Letizia Sabater. Eta ulertzen dut. Letizia Sabater. Ulertzen dut. Pobrecita bai, oza, berez ez dakit, oza, ondo dago egotea musika hori, baina, bueno, ezabatuta bai. A ber, baina eske musika bezala pixkat gogorra, tio. Baina gero txosnetan zuzeo entzuna duzu. Nik personalki zer nahi doan entzun txosnetan, bai, goizeko bostetan. Goizeko bostetan jarri dezakezu, hemendikat pixkat. Gero jarri dezakezu, kuraiaren egun sentian, eta gero jarri dezakezu, ez dakit, Zutagarren Mari, edo horlako mitikoren bat, esan edo beti dago, musika, hau da baitaren nire ikuspuntua, baina, festa musika guztiak ez dauka zertan izan behar, reggaetoia edo pun. Jende asko hori nahi du, eta ulertzen dut, baina, tio, nahi jartzei dazu, goizeko bostetan, Zutagar, edo Berritxarrak, edo Kuraia, eta niretzat da la puta hostia. Esan nahi, ni pertsonalki motibatzen hau pila bat horrek. Gero igual reggaetoi kantua jarri eta oso mozkarra baldin manago tantza ingo dut, igual bai, gerta daiteke, normalen ez naiz oso tantzaria, baina gerta daiteke ez. Baina, hostia, nik neuk nahiago nuke musika mota hori, de hecho, nire herrian ez dago aukera hori, baina Gasteizen bizi izan nahi zenean, joaten nintzen desente taberna batera, dela metalero taberna bat, eta listo, ez? Orduan. Igual, entzutear, bai, igual, baten egingo nukela, ez? Justo nire musika favoritua entzutea osoan, baina ez dakit, entretenigarri ikuste dut hor desfasea ateratzea denetarik. Eta, bueno, jendeak behar du pixkat, ez dakit, jendea dagoen festan arreta jartzen berez. Bueno, igual ez. Igual Berdo guzai, sencillito. Asko ez dakit. Igual zu bai. Nik ez da, nik ez nago arreta jartzen nire musika jarte duten arte. Orduan da, nik disfrutatzen dut musika hori. Claro. Eta, sin más, gozatzen dut momentua. Ni horregatik esan dut alako zehozer, zera nik entzuten ez dudan zehozer, ez dakit ez da abesti bat esaten, osak ez nuke igarriko, esabatzen dugu. Hor, nik entzun ditut, abesti horiek, eta da, iruditzen zait, dela hori musika komertzialaren alderik txarrena hartzea, eta beste aldetik jartzea, toke frikismo hori en plan de, eta gainera insinuazio sexual, eske ja ez da insinuazio, direkta sexual horiekin, eta nik ulertzen dut egiten hori Letizia Sabater egiten duela, gero lortzeko eksposizio hori, ez, eta bisitak eta dirua, eta ulertzen dut, baina iruditzen kiston dekadentea, musika barruan ez dakit. Bai, ni ez dakit 5 minutu eman ditudan alako musika artean, inoiz entzuten. Ez dut uste. Egia esan, ez dizut gomendatzen. Bueno,
amaitu gara, iritsi gara, amaierara. Ze moduz, ondo gustora egon zea? Bai, oso gustora. Sartu dut Héroes del Silencio justo Euskal Herri maila barruan, baina Ez da ez gertatzen, bertagatik super gustora, bai. ez da ez gertatzen, ez naiz haserretuko, así que on lasai. Bo, gehiago haserretu nago esatea, ez duzula zuta garazko entzun, baina, bueno, barkatze dizu. Zengo dugu, ba. Ez que bestela esaten badut entzun dudala hasiko zara galdezka eta ez dakitera entzutan. Lasai. Ba, amaitzeko egingo dugu, eskatuko dizuan azkeneko gauza da zerbait jotzeko. En plan, nahi duzuna, hartu gitarra, eta jo, zu nahi dezuna, eta ni saiatuko naiz gainetik improvisatzen, joko ditut nire betiko 5 miliarda berdinak, egiten dut beti berdina, baina, bueno, geratzen da ondo. Eta honekin amaituko dugu, ados? Vale. Eta, bueno, txat utziko zaituztet, a ber zein dagoen zuzenean, hola, euskaldunik ez dago, ba, amaiuskularekin utziko zaituztet. Amaiuskula aukeraz banago da, Iruñeko tipo bat, así que euskaraz egiten baldin badazue, badaki. Bena, emaiok, Xavier. Volumena ez aztu. Egia. A ver. Oin bai, ez da. Hor bai. Eskerrik asko, Potrazorri. Aio, danoi. Eskerrik asko tortzatik. Aio.